Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, hoi Jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera indekiz. Apalki eskatzen dizugu, ezarraraz ezazula, zure errukiaren graziaz, Josemari zure sarbitzariaren izena, bizidunen liburuan, zure seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoloak Piuto jarraitu. Seideok, guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro, handik itxaroten dugu zabaltzailea, Jesukristo gure Jauna. Berak, aldatuko du gure gorputz ez ere zau, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez, gauza guztiak enperatzeko duen indarraz. Jaunak ezara. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Jesusen bi ikasle, Jerusalemendik 2 orduko bidean dagoen Emaus izeneko herri txikira zihoazen. Eta gertakizun guztietaz elkarrekin hizketan ari ziren. Elkarrekin hizketan eta eztabaidan ari zirelarik, Jesus berbera hurbildu zitzaien, eta haiekin batean zihoan. Haien begiak ordea itsu zeuden, eta ez zuten ezagutu. Zihoazen herrira iritsi zirenean, Jesusek aurrera zihoalakoa egin zuen, baina haiek geldierazi nahiez honela zioten, zaude gurekin, berandu da eta eguna iluntzera dijoa, eta sartu egin zen haiekin egoteko. Haiekin mailan zegoela, ogi hartu,
berenkapen otoitza egin, zatitu eta eman zien. Orduan, ireki zitzaizkien begiak eta ezagutu zuten. Bera ordea, itzali egin zitzaien. Orduan honela esan zioten elkarri. Ez algenuen sutan gure bihotza, bidean hitz egiten zigunean, eta liburu santuak adierazten zizkigunean, eta berehala altxa eta Jerusalena itzuli ziren. Han arkitu zituzten 11 eta haien lagunak, esanez, piztu da jauna egiaz eta Simoni agertu zaio. Haiek adierazi zuten bidean gertatu zitzaiena eta nola ezagutu zuten ogia zatitzean. Jaunak esana. Jesusek guri erakutsitako doktrina berrian esan genezake. Egia da, Jesusek ez zuela dena berria erakutsi. Itun zaharrekoa ere berriz erakutsi baitzuen beste ikuspegi sakonago batetik. Beste begirada esan genezake askozaz ere osoago batetik. Eta Jesusek bi modutako esan genezake irakaspenak egiten dizkigula eta ulertarazten digu gure fede bizitza, gure kristau bizitza bi bideoitatik abiatu behar dela. Alde batetik esan genezake karidadea, maitasuna, elkar maitatzea, elkar senide bezala sentitzea, elkarri laguntzea, bereziki premietaz, daudenetaz akordatzea. Hori ezinbestekoa da gure erlijioan, eta gainera, Jesusek esan digu, gure azken juizioa, heriotzaren ondoren izango dugu juizioa, hortaz izango dela. Eta bestaldetik, eta oso loturik honekin, dago esan genezake ikuspegi sobrenaturala, jangoikoarekiko gure tratua, otoitza, sakramentuak, jangoikoarekin dauzkagun gure meditazioak, berarekiko degun tratua. Eta nik esango dute momenturik bikainena, printzipalena, beharrezkoena, hori gauzatu eta bizitua izateko eukaristia degula. Horregatik, evangelio hontan, Emauseko ikasleek Jesus ezagutu zuten ogia zatitzean. Bi modutara zatitzen baitzuen ogia Jesusek, goseak zeudenei emateko eta baita ere bere gorputza alimentu espiritual bezala guri emateko. Gaur, Jose Mari despeditzera hemen elkartu gera eta berak maitatu izan zuen eukaristia. Adorazio noturnako izan duzen, gure parrokiko esan genezake pieza oso importante bat izan du da Jose Mari, eta gaur bere despedida egitea tokatu zaigu hemen, berak hainbeste maitatu izan duen bere parrokian. Jose Mari bere bizimodua esan genezake lana eginez egitea tokatu izan zaio, garai hartako hainbeste eta hainbeste gure herrietako jendei bezala, baino bere lanaren fruitu bezala, esan genezake, familia osatu, familia aurrera atera, denon alde eginez, eta azkenik lortu zuen baita ere, han errazkinen bere etxeura eraikitzea, eta azkeneko urtek han egotea. Esan dizuen bezala familikoei pozik, bere azken urte guzti horiek pozik eman ditu, bere lanaren fruitu hori disfrutatuz hemen bere inguruan txikitandik ezagututako tokietan berak zituen lagunekin, familikoekin, parrokikoekin eta hori gauza ederra da. Azken erarte, zenbat eta zenbat tertuli ez dute ditugun izan, elizataritan Jose Marikin beti gizon
ikaragarri atsegina izan dudan, umorean, beti tartuli pixkat egiteko prest azkenekoa, oraindik ez da hilabete pasatu, Errazkingo elizatari transfigurazio egunean egondu ginen, han komentatzen festetako ezinbestekoa ditula, meza ere ospatzea, sinistunok, han Errazkinen da hantxe egondu ginen, umore ederrean, gustora, niretzako azkeneko tertulia berarekin. Eta gaur hemen despeditzen ari gara. Bukatzeko konsiderazio bat egin nahi nuke, eta da Santa Teresitak hiltzera zikoalarik eta oso gazterik hiltzen, esan zuen nahi zuela bere zerua pasatu lurrean edo munduan mesede eginez. Kredoan esaten dugun, aipatzen dugun, santuen elkartasunak gogorazten digu gure hildakoekiko tratua ez dela heriotzarekin bukatzen aldatu egiten da, ez da guk nahi gendukena bezalakoa, eta horregatik heriotza beti egiten zaigu gogorra, separazioa delako, baina ez da bukatzen. Horregatik, bihotz-bihotzetik eskatzen diogu Jangoiko onari. Fedearen bidez, Josemarik ezagutu zuen Jangoiko onorri, orain onartu dezala bere goiko zeru hartan, eta handik Josemarik gure alde egiten segi dezala. Euskal ezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezaken, arenarekin elkartuz. bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Ager zaitez jauna, Jose Mari zure zerbitzariaren alde. Eta despeditzen ari geran egunean, senide honentzat eskaintzen dizugun bake sakrifizioen bidez, arren eskatzen dizugu, pekatu kutsurik edo liza argalkeriaz egindako gutxi gelditu bazaio, garbitu eta barka bezaiozula zure errukiari esker, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak. Beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik. Hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat tekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere horigarri.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kalizan, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango doan jauna, mundu guztian zabalori dagoen zure eliza. Ere mazuritasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, gure hartzaiekin, eta elizgizon guztiekin batean. Oro bat, izango jauna, gaur mundu honetatik zedurgana eraman duzu, Rosamari, zure zerbitzaria. Heriotzan, zure semearekin bat egin duenez gero, piztueran ere, erarekin bat izan dadila. Era berean, izango jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure espidean, eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure ertegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia egin dezagun, Jainkoren ama Maria Eugenia Duartxorekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin eta gizaldi guztietan, zure arizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zertzago. Jesucristo gure jaunaren, zure semearen ikartez. Honek bitartez, honekin eta honekan, zuri jainko aita biztiren hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztian, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindota erakutxiari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guztu bakeak gure gunotan, zure errukiari eskerkatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren utxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei, bakea zuten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue bakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu berrikatzua, Raioki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu berrikatzua, Raioki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu berrikatzua, Raioki jauna. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa nago
Isuspile lanetan hasi zamutile, bizitzan destinoaz koinatu urmile. Mundu argikoa eta izatezu mile, landametan artiste egin bezu pile, San Pedro etortzeko Jose Marin bide. Birraitonduta zeunden familiarra, betelu arpetoa ta errazkitarra, erabat mainosoa, sortzaile azkarra, gauz batekin utsegin deskuidoak arra, gu nahi baino lehenago agurtu beharra. Eta familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi eta familiari zuen dolugina, zuen gertutasuna agertu diezuen guztioi. Muchas gracias en nombre de la parroquia, en nombre de la familia, a todos los que estáis acompañando aquí o de otra manera les habéis ayudado en este momento tan difícil. Bere aldeko bederatzi hurrenari datorren igandean emango diogu hasiera hemen Beteluko parrokian. Eta bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Gugatik zinena
Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, Jainko ahal guztiduna, zuri otoitz egiten dizugu mundu ondatik joan zaigun Josemari, zure sarditzailearentzat. Sakrifizionen bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits dezala piztu eraren betiko zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, oazte jaunaren akean. Voy a la casa ahora.